Ordenari desmontau deu, eta hau gauza bakoitzu zer dan esango. Hau, sare txartela da. Hau, wifi txartela da. Hau, txartel grafikoa. Elikatze iturria, hau buze die, eta hau RAM memoria da. Eta hau, plakabazio. Eta internetean nahi badimadu konektau, bi txartela hau dauzkeu. Hau, sare txartela da lehen osanetan bezala, eta hau wifi txartela. Sare txartelea ruterra entxufau berdeu, da ordenadori urruti balimao, wifi txartela ibiltze deu internetea sartzeko. Eta hon, jonek sartu guzkio. Sare txartela hau edapen erretenetan sartzea, ni eskudu sartut, azmatzen bat. Eta gero amentor nio jartitza, baina jarri hori. Sare txartela eta gero, wifi txartela sartuko deu, da balixo eguela duko. Hon, jone sartuko deu. Wifi txartela hau, sare txartela ondoko edapen erretenin sartzea. Hor, ja wifi topatzea, ziko. Bueno, ikustuzten bezala, txartel grafiko da. Honek irudixen kalitatea hobetzeko balixo du, eta pantaigin abiaduri azkartzeko. Eta hon, jonek sartu du. Hau, txartela hau zea sartzea AGP erreteni. Sartzea? Eta hemen, pestaina baduke eta gero hori atana baldin badeu, zakain bertzako eta goratirein. Seguridadeako. Estamos hartu. Bueno, hau elikatze iturria da, honek ordenadore hauzi elektrizitatea ematexo, eta berreon da 80 voltio jasotzeko. Eta gero, kable bakoitzen bidez, bere gauziei ematexo berdun voltio kopurua. Adibidez, beltza bazi da, eta gorrixekin 5 voltio ematetu, eta horixekin 10 voltio. Honek jarri dugu. Hone energiana korronte jarraia emateu. Ondo Iban, horiz. Eutxio dut. Eta ez da. Hau, tornillo. Hau, zatizador. Hau, Elikatze iturrio kabli noa ikusten esan oizten. Elikatze iturritik kable hona, hau DVD irakurgailua, goiko aldin kable hau sartzeza. Gero, diskete irakurgailu honetan kable txikia sartzea. Hau disko horra da, hona disko horro kable hau sartzea, hau libre eratzea. Hemen bi kable sartzeiz, bat dauken katxar luzena, da besti lau txiki, o txiki bat hor. Hau memori rama da, honek ordenari piztute da bitxertin informazio horretzeko balixo du. Memori egazkorra dauke, ordenari teltzezunin horra etxea. Gaur egunin memori ramak normalen 4 giga, 8 giga bitxertin eukitzeko da, baina nola pixket aspaldiko da, 512 mega bakarri. Eta hon, sartu gero. Hau memori konektorin sartzea. Lehen zeuruk kendu ertzaua sartu jesu, eta ero ya zeurugarri, zeuruk hartzezu, da jazta. Ja ordenadoreko dana sartu du, oina pizte aldan konprauko du. Oin lierni zaiat, teklaue kabli sartzea da, konektoria. Oin xaun konektoria sartu du. Hau pantaina da. Pantai konektatzu ari zeuna. Hor, guelta dezaizko ondo fikatzeo. Eta bukatzu eskundu era elikatze iturri xe kablia. Ondo zartita,
Rememoria be urrengo zaratik jo. Txartel grafiko ipe urrengo zaratik tatzen.